San Filipo sindromea gaixotasun genetiko eta degeneratiboa da, pairatzen duten haurrek entzima bat falta dute eta horrek haiengan adineko pertsonengan ematen den Alzheimerraren antzeko sintomak eragiten ditu. Erabaki genuen Euskal Herriko elkarte txiki bat sortzea, bertan dauden familiei harrera hurbilago bat emateko. Izan genduen neba bat, Gotzon izenekoa, ez zegoen gaur eguneko horrenbesteko informaziorik, ez da ere internetik, orduan bideratu gintuzten Gurutzetako ospitalera, lehenengo kasua olako egoeran ikusten zutena. Elkarteak hainbat terapia finantzatzen ditu, musikoterapia dela, psikomotrizitatea eta beste hainbat arlo eta elkartetik, gune desberdinetan eragiten dugu, aurren bizikalitatea ahalik eta onena izan dadin, eta egunerokotasunean hainbeste galdu ez dezaten. San Filipo sindromearen arazo nagusia edo erronka nagusia da gaixotasuna etengo duen entsegu klinikoa aurkitzea eta haur guztientzat hori lortzea. Hobera dudabarik, hobera egin dut guk ezagutu gendun garaitik eta gaur egunera. Arlo medikoan, ikerketan, entsegu klinikoetan, oraindik ez dauka sendabiderik, baina esperantza jarrita daukagu entsegu klinikoan. Oso garrantzitsua da ere bai, elkartea bizibilizatzea eta gizarteratzea, eta gizarteak ikustea gutxi garen arren eta gaixotasuna arraroa den arren hor dagoela. Jenteak garai batetan nire neba Gotzon nahiko, arraro hartzen zuen, baina gaur egun gizarteak esku bat luzatzen die, irrifarre egiten die, eskoletan ere ikusten da baztertzeko joerarik ez dagoela, horrek ematen digu bizipoza dudabarik. Gaixotasuna arraroa dela, baina umeak ez. Eta orduan mesedez ez ditzetela umeak modu txarrean begiratu edo pretxuz begiratu eta haien portaerak errespeta ditzatela ez dituztelako asko, ez dituztelako nahita egiten.